Egunon, 2020 urte hau urte zaila izan da teknikarientzat. Pandemia, COVID pandemia izan da guztiok izan dugulako presente. Tamendik bi esker bero eman nahi nituzke. Alde batetik teknikarako lantalde guztiei, lankide guztiei, izan duten harrera aparta eta konpromesu apartagatik, kudeak eta plana betetzeko alde batetik, eta beste aldetik, noski, teknelearen bezeroak direzen enpresa guztiei. Ikerketak garapen teknologikoaren bultzada oso garrantzitsua da, eta teknelearen konfiantza izateagatik. Eta eskerrik asko.